sailkapen nagusiko lidergoa bilatzen, gaurkoan lortu duzu berdea janztea, eta egun bakarra falta da Euskal Hiriburuzagian Iruñarreko itzulia amaitzeko. Egun gogorra izan da, baina ondo maneiatu duzue, lasterketa burura azkar jo duzue, eta hortik aurrera aguantatzea eta ondo aguantatzea. Bai, egia esan karrera oso azkar hasia, taldekideek kiston lan egin du eta lehenengo portun aurrea eta lortu dugu, eta aurreko talden sartu. Hoizan helburue, gero jakinda Eneko Ugarte mendia oso gertu zuela, bea zaintzen saiatu geha eta lideratu hau lortzen. Eta ustea. Bihar Nafarroako Erresumako hiriburuan, bi Gipuzkoarren arteko lehia ongo da? Bai, dudik ez. Bihar oso egongorra izango da aurretik, eta berre ustea lortzen duen. 6 segundo besterik ez zuen artean? Bai, hortxe, bihar dena jokaukoa. Zorionak. Eskerrik asko.